Azken urteotan, nabariak izan dira, jardun koordinadorak bere estrategia politikoan eman dituen aurrera pausoak. Antolakuntza marko berriak sortuz, eztabaida eta auzi ezberdina mahai gainean jarriz, 11 manifestazio burutuz edota borroka ideologikoa eginez. Bidea ez da larroxaz beterikoa izan ordea. Koordinadoraren helburua, Espainiar zein Frantziar estatu kapitalisten zilegitasuna eta hegemonia auzitan jartzea, eta Euskal Herri langilearen kontrabotera sortzea denez gero, bi estatu hauek beraien tresna errepresiboak baliatu dituzte alternatiba iraultzailea zapuzteko. Horrela, 11 izan dira jardun koordinadora osatzen dugunok gure militantzia politikoagatik pairatu behar izan ditugun jazarpen formak. Eta hau guztiak salatu egin behar direla iruditzen zaigu. Izan ere, euren burua demokratatzat hartzen duten bi estatu hauek biolentzia, izua eta etengabeko tentsionamendua baliatzen dute militantzia politikoa zokoratzeko. Horren adierazle da, jardun osatzen dugun antolakundetako militanteok, kolore ezberdinetako polizien partetik etengabeko identifikazio arbitrarioak pairatu izana. Horietako asko, miaketekin izana, militantzia politikoa pairatzeagatik atxilotua izana, edota terrorismoa goratzearen akusaziopean audientzia nazionalera, 5 kide deklaratzera deituak izateaz gain beste hainbeste ikerketapean egotea. Baina hori guztiak agerian dauden edo ikusi daitezken jazarpen motak dira. Aitzitik, badira isilpekoak, atzetik eta ikusezinak diren jazarpenak. Etengabeko poliziaren jarraipenak, heriotza mehatxuak edota kolaborazio eskaintzak besteak beste. Azken hauek bereziki larritzat hartzen ditugun eta azken hilabetetan alternatiba politikoaren parte garen zenbait militantek pairatu behar izan ditugun jazarpen motak dira. Izan ere, militante batzuok polizia etengabe gure etxe azpian, gure lantokietan, gure militantzia espazioetan, gure aisialdian, edo gure ikastetxean gure atzetik egotea jasan behar izaten dugu. Gu, etengabeko tentsio egoera batean jartzeko eta kikiltzeko helburuarekin. Bestalde, badira heriotza mehatxuak pairatu dituzten militanteak. Poliziak bere impunitatea baliatuz, auto bat geratu, bertan zeuden pertsonak identifikatu, katxeatu, eta hauek heriotzez mehatxatu zituzten, gainean edota autoan zituzten objektuekin adibidez. Horretaz gain, azken urteotan, zenbait militanteok Polizia Nazional Espainolaren partetik kolaborazio eskaintza jasan ditugu. Horrela, gure bizitza pertsonal eta politikoaren inguruko informazioa zutela baliatuta, xantaia egiten saiatu dira, gure antolakundetako informazioa lortu nahiean. Egoera ahul batean geundela baliaturik, gure senideak arriskuan zeudela adiraziz, sumitzen eta beraien interesera lanean jarduten hasteko saiakera egin dute. Halaber, militanteak ez gara kolaborazio eskaintza hauek jasan ditugu bakarrak. Gure senidek ere, hauek jasan behar izan baitituzte. Hauek engainatuz eta izua sartuz gure inguruko informazio pertsonal eta politikoa lortzen saiatu dira. Azkenik, ezin dugu ahaztu gabe utzi, Hego Euskal Herrian jazarpen kasu guzti hauek historiako gobernu progresistenaren izenean eraman direla aurrera. Eta hauek, zein euren gobernua sostengatzen duten alderdiak, honen guztiaren erantzule direla. Argi geratzen da, Espainiar zein Frantziar estatu kapitalistek duten kolorea dutelarik, esplotazioa eta jazarpena besterik ez diotela eskainiko Euskal Herri langileari. Honen guztiaren aurrean, jardun koordinadorako militanteok pairatu dugun jazarpena gaitzetsi nahi dugu. Eta horrekin batera, gure militantzia eta helburu politikoetan berresten garela argi eta garbi utzi nahi dugu. Horrela, ozen diogu inolako jazarpenak ere, ez duela lortuko mugimendu iraultzailea zein gure konpromiso politikoa geldiaraztea. Horregatik, dei egiten diogu Euskal Herri langileari, esplotazioaren eta jazarpenaren aurrean antolatzera eta borrokatzera. Militantzia politikoaren bitartez eskuratuko baitugu soilik etorkizuneko Euskal Estatu independiente eta sozialista. Borrokaz soilik lortuko dugulako askapena. Hortaz, segi dezagun, jarrai dezagun borrokan, iraultzaren bidetik garaipenera arte.